Nitaz ez aldute sekula horrelakorik idatziko. Hala espero dut, jauna. Lanpetu antzean ibiliko naiz gaur. Asti izpirik ere ez dut izango nagitasunerako. Sentitzen dut, jauna. Tira, ez da zure errua, Phipps. Ez oraingoan. Mila esker, jauna. Begira, Phipps, modakoa norberak daramana izaten da. Modaz kanpokoa... Gainerakoek jantzten dutena da. Bai, jauna. Jendea benetan izugarria da. Norbera da gizarte zuzen bakarra. Bai, jauna. Geure burua maitatzea. Bizitza osorako erromantzea hastea da. Dakidan bakarra da. Adore handia behar dela mundua bere ederrean eta ustelean ikusi eta hala ere maitatzeko. Eta are handiagoa maite duzun horrengan onartzea. Ezagutzen dudan emakumerik ausart eta kementxuena zara. Erakutsi ba, beldurrik gabe. Maite zaitut. Hori da arrazoia. Maite zaitut. Mabel, esan dut. Badakit. Eta... ezin nauzu... zuk ere ni pixka bat maitatu.